Euskal Herriko pertsonarik maitatuenetakoa da inolako zalantzari gabe gure zirkuaren aita bitxia eta gainera aurten Sagardo denboraldi berriari hasiera emango dio. Biba Iker Galartza! Aupa Iker, me cago en la mano. Venga Iker! Kaixo Iker! Aupa Iker, arratsaldeo, ongi etorri! Aupa Iker! Bueno. Egia da, Sagardo denboraldiari hasiera, Bai, pentsa. Hasiera polita, presa duete biharko ze bihar izango da. Zenbat aldiz esan ote jeun elkarri, holaseko gira guain bukatze dugu, gabonetan, eta koinziditzeu, Sagardo denboraldia hasten dela, eta batxo txirikira ikuste, eta mundu guztik izatuna, aurten jun berri hau, aurten ez dut zitatzen da, aurten aurrenekoak izango haitu. Aurrenengoak, bai. Egon beharko litzateke irekiera eta itxiera. Hola, ziklo guztia betetzen. Festak faltan botatzen dituzu, Aritz, ez dauke gureiko festa. Bai, gogoz, etorri naiz da. Iker, bihar alorrenean dasatuko duzu aurtengo Sagardo berria. Zuretzat ala ere Sagardotegiak, etxeko kontua dira, ez da? Bai, tokatu zaigu, umetan da horre aitzea, aita ilauntzea, eta Sagardo zaleak, gero aparte izan geha, denok, etxean beti Sagardo ezautu dugu, eta oso koskorra ginenetik, ez? Matezun beste eozin gauza eatea, igual pekatu izan zitekela, baina Sagardo trago batek kaltik etzula egiten ala akutsi ziguen, eta geroztik Sagardo egin, hasi geha, oso hondik ez geha egin, baina posi bizi geha. Orain sagar gorri badaukazu sudurrean jarrita, zure urteko egun askotan. Iker, nola jaso zenuten albiste hau? Gure zirkua izango da urten, denboraldiari hasiera emango dio. Da Tolosan ja zirkuak gagonetako montatzen eginala, bat deitu ziren telefonoz, eta nire, eta egiten da, eta ilusikera harri egin zian, eta esantzean, baina ezin duzu inoa izan. Ara, toma. Zerretzako bagarri. Eta nola dara mazu hori? Oso gaizki. Kumplitzen duzu? Bai, nola ba. Eta gainea bakit, zeini esan behartzaion. Eta zeini ez. Eta zeini ez, zeini esan behartzaion bestiak entera daitezen. Zeini behartzaion gauza bera, inoiz esan. Bai, baina ez da, gure ingurunetik zirkutik ez da atera notizia. Eta denak oso pozik jarri ginen, eta ja iritsi da eguna bihar izango da. Urtarrilaren 7 arte aguantatu behartzan, eta holaxe gontzaizkigu gabonak, sekretuari eutxiz. Da dena joango zeret edo zer? Denak, zoazte? Bai, hombre, lehenengo txotxe egiteko momentu hortan denak ezin omen geha egon, pero normala da. Bakarra gokiko du pasua bintzat, ez? Bueno, iru egongo geha, bai, Don Martin, gure Josua Usabiaga, aurkezle maitea, aurreneko izango da, Lur Aranburu, Ondarrotarra, hortxe bigarren, eta nik irukotea osatuko deu. Txintxo. Eta beste guztiak hortxe izango. Eta esaldia nor botako du, zeinek esango du. Bueno, ez dakit ensaiatu inberko deu, iru batean. Esan duzuen ensaiatu. Alkarrekin goaz bidean, neko denbora doko. Hor bidean esaldia esan eta esan joan zarete, ez da? Esan eta esan. Hemen egin dezakegu, bero ensaio Sagardotegian lan egindakoa bazara, baina Sagardotegietara joan zalea bazara? Baita ere. Bai, amezketako lehen guzuekin eta ez dugu esaten, urrungo bazkaria noiz inberdez, aurten Sagartegi bat inberdeu, aurtengo noiz, oso behan du arte utzi gabe, gero ja behin udaberria hasten danean, gure zirkoak ingo martxa ite deu, eta orduan, alik eta azkarren, eta betiko kontu. Oandi Sagardok bera xamarrak zerek, eta berriz egueltatu barko iau. Hori ala izaten duk ika. Oandi gane txotina, sardo eta torri barko zut eta hori ala dukala. Itzakia izaten da, azkenean. Hori izaten dut, baina ongi zeo. Zue gainera kuadrilla hundia zarete eta beteko duzue, maika luze hundi bat beteko duzue. Iker, 2024 ez da urte erraza izan, zuretzat? Nola zaude orain? Oain ondo indar pixka falta zait, nire lankide esaten du, aitzeki puntuare omen da, lanik ez itxeko, ja lanean nahi naiz, esketxak eta egiten nahi naiz, ikuste zuen mingaina oso fuerte jarri zaitela, indartxu daukatela, baina, igual armailak eta montatzeko garaian, oendik antzen baten dut, tabla txikiak eta eramaten ditut, haundiak geixo kostatze zait, baina mehiko izan dit, pazientzia
pazientzia behar dela, denbora muskulatura handia galdu nula, eta orduan pazientzia egitzeko, eta jazta, bestela oso ondo. Orduan errekuperazioa oso-osorik oraindik ez duzu bukatu? Ez, bizitza alik eta normalen iten saiatzen naiz, bakarrik esite bezu butano bombona bat, bigarren pixura jotzeko, lehen bat bizkarren da bestia zartuta hiloko nula, guain ezin dut, oendik ezin dut. Baina, bueno, igeritare juten naiz, eta ja 30 bat luze egiten ditut, enaiz bezala Petrilan gora ateratzen, eta 30 luze egiten ditut, baina gero eskailera bilatu behar detan nunda. Eskua, hanka, eta denak ez da behar dituzu. Bestela, fokak eta bezala. Eskaileretan gora jotzen naiz. Baize, behar bada bakarren bat irudituko zaio, horrelako ekitaldi bat, zirku bat, funtzio hori egiteak, ez da? Pailazoz jantzi, sudurra jarri eta egiteko, bueno, erraza dela, mintzatuko du bakarren batek, baina sasoian egotea importantea da. Bai, sasoian egotea eta lan asko egitea dena bezala, hau bezala, otriketitxa bezala, esanet, guk jasotzen, ez dakite, laudori gaundina, izango da segura asko, ze lana da honen men atzetik, esaten digutenean. Antzematen danean, publikoak, oinezkoak ikusten dunean hor lana da hola. Ez bakarrik hori montatzen dekoratu bat egiten, musika moldaketak egiten, dena koordinatzen, zer dakit. Eta mundu guztiaren gustagarri izango den zerbait egiten. Adin guztientzako zerbait bada, hoxe da gure zirkua. 3-4 urteko koskorra juten dira, eta zoratzen ateatzen dira, baina 80 urteko aitona monak baita oso pozik ateratzen dira. Iker, zuri gure zirkoak asko eman dizu, eta horrela hitz egin zenuen 11 entzuteko saioan. Begira, Iker Galartza. Ni zoriontsu gola naiz. Eta orduan, nik zoriontsu izango naiz berriz, lehen iten nuna iten. Eta esan nien, ni zoriontsu naiz Imanolen magia ikusten, lur nola okertzen dan ikusten, zukin hemen izketan telebista plato baten, kamera baten behira, esketx bat alkainekin iten, o Agirre Gomezkortakin. Horla naiz zoriontsu, zirko baten pistan. Eta ida daukaguna, zoriontasuna, umetan, debalde ematen diguna, benin nik izatezun bezala. Arrazoia guzia, zeu. Eta gertatu zaizun honetatik, zer da ikasi duzuna, Iker? Ez dakit, ikasi... Ikasi ez, konturatu itezea, ingurukoak ze gutxi jotezean askotan. Denak horrek eta presaka ite dela, eta guain igual lehen baino gehiago ez. Aiatzet, baina junin behar dut, ez teula disfrutatzen eotez. Eta eozin momentutan, plast, hemen di bazoa zela. De repente odola kutsetu zeizu, infekzio bat ezatzeizu, sepsis bat, eta bazoaz. Eta hori, arrebak eta arbenek, zenbat aldiz hitz egiten duen, baina nola da posible, atzo hemen txezean, eta topiko bat, ez geha ezer, efectivamente ez geha ezer. Atzo hemen geunden, eta de repente medikoa galdetze jozu, eta zer, ez dakigu. Eta bihar ez dakigu. Eta 3-4 egun pasatzen dien arte, eta ematen du reakzionatzen nahi dela. Jazta. Eta orduan, ez da ikasi txezula, baizik eta gehiago baloratzezula. Gauzak beste patxada baten iten. Eta bidai bat, eske bestela nola, ez da momentua. Ez da momentua, ume bat ekutzeko bantxe ez da momentua, pixo baten sartzeko ez da momentua, baina ez da momentua, baina gero momentu guztia pasauten dira, derrepente baten. Orduan, alda neurrin da, inoik minik ikin gabe eta inoik kalte ikin gabe, aurren behar dela. Bixin behar da momentua, ez? Bai, momentua bixita. Eta gogok emate izun hoi, beste batik kalte egiteztu zuen bitartzen. Azken finean Iker esaten duzuna da, denborak daukan balioa, ez? Eta zentzu hortan, jendeak denbora hartzen du gure zirkoa ikusteko, eta denbora horretan egiten duzuen ekarpenak, neurri berdineko balio daukiko du ba. Bai? Ez dakit, batzuk esaten du, dan luzeako merkea dala.
Ni egon naiz, Iker, ni egon naiz, eta egia esan estimatzekoa da, eta denbora merezi duela erakusten duzu, Nahi, eta denbora gelditu iten dela. Eta horrek sartzen gainean esaten dionien dena itzaldu telefonoak eta lehen audioa jartzen gendun, ez? Antzokitan da bezala itzaldu zen telefono mugikorrak, ezin da erre, ez da absurdoa da, ezin da erre, esaten zein okurrituko zeu zigarro bat piztea, ez? Zirko baten o zine zea baten, ez? Areto baten. Baina jendia izaten diogunean, esan aurrez aurre, sartzeakoan, xildu, telefonoak eta argazkiak eta gero aterako dituzue, gure zirkoan debalde aterako dituzu argazkiak, ez da beste zirkoan bezala kobratu egiten duela, ez? Gero artistak hor txeukiko dituzu argazkiak ateratzeko eta zeuk hartu behar dezuen denbora. Baina itzaldu telefonoak eta gozatu ikusten nahi zanaz, ze... Eta jendeak kasu egiteu? Jendeak kasu egiteu? Batzuk gehiengoak bai. Baina beti egoten da tartean baten bat, ez da? Eta gero, eta ik jakingoek ondo asko, inalambrikoakin eta asko ibiltzen ganak, oan jenik ez dakit zer gauden 4K, 5K, ze puntutan gauden, zen G. Mobilak sartu direla tartean, da esatu dute. Eta soinu froga guztiak egin, da guzazpi sortzi mikrofono baditugu hor, eta zirkoa beteta da honen, azten da bat, seinalea galtzen, beste haza, eta... Eke, erroin esatu dute barrido egin behar dela, barridua, hasi baino leheno, barrido egin behar dute. Erratza pasten hasiko ba. Zorionez Ikerrek gure zirkuan jarraituko du, eta horrelako momentu ederrak ikusiko ditugu, gure zirkoa. Untxa! Untxa! Pues bolo, zer esaten ari zara? Obando Martín, maulen untxa esan eta mundu guztiak egiten zuen. Bai! Eta hemenez? Hemenez? Han bai Xiberu, han bai Pospolo. Hemenez? Barkatu du Martín, haze jale badaukaguna buruan. Maulera joan, untxa eta denak. Bai! Markina semenen, zelan zazieta denak ondo. Elorri zion, zelan zazieta denak ondo. Bueno, denak ondo. Kompletatzen dugu, eta Donostin, how are you? Bakarren bat aserretzen da. Bueno, zirkora joaten bali mazarete, horrelako momentuak eta gehiago ikusiko dituzue, Iker, telebistan ere lan asko. Zirkoan esango dugu, 7. denboraldia amaitu berri duzuela, 8. etorriko da. Telebistan ere gauza asko egin dituzu, Goenkale, Irrikita, Onbaia Semanita. Ontsa irabazi arte. Eta bar luze bat irabazi arte ere bai. Zerra zuretzat aktore lana? Bueno, nire ogibidea, baina bai, banekin zirkoan hasi ginean, pixka talde batera utzi beharko nula, baina berriz rekuperatzen saiatu nahi zena, eta ez galtzen, rekuperatzen baina ez galtzen, erabat. Oso gogorra ingo litzaiteke, adibidez, bai Semanitan nire lankideak hor da biltza, egunero taka horrek, bai nire zirkuko martxa frenatuko luke, eta ez dut uste hortako bana honik egunero, guzeko 7 ditan honea etorri, eta... Etzinak bueltatuko Iker hortara. Eta ez dakit, beharko banu, bueltatuko nintzateke, baina asko ze eroso sentitzen ez, ez dakit, bai egin dezake dana da, zirkoan egon da, esate baterako, irabazi arte, bilebeteko grabaketa. Papel puntualak. Bai, eta hori bilebeteko grabaketa, antolatzen geha, ikerrezta holaxe, gutxiko egongo da, montai honetan ez da egongo, bestian egongo da, eta antolatu itezea, eta beste pelikula hortan tokatu zaiten bezala, 15 egun horretara zaude, zirkoa ere hortxe dago, eta...